hasten naiz. Hortza garbitzera noanean, berriro ere hortzetako pasta erosteaz ahaztu naizela konturatzen naiz. Lanera joan aurretik nire anaiarekin kafetegian geratu naiz, asteazkenero bezala. Iristean bera jadahan dago eta iritsi bezain laster berriketan hasten gara. Nire egunerokoak kontatzen dizkiot, nire berri onak, nire penak guztia azaleratzeko gai naiz berarekin. Gehien laguntzen dian pertsona da. Poltsa erori eta jasotzeko makurtzen naiz. Atxatzerakoan bakarrik aurkitzen naiz, ni eta horreko eserleku gutxia gaude soilik. Orduan, bihotza zeharkatu baliatu bezala sentitzen naiz. Gutxitan gogoratzen dut eserlekua hotxik dagoela. Asko zerrazagoa baita goizero behitik atxa eta hortzeko pasta soilik faltezerala pentsatzen. Faltan botatzen zuen pertsona bati buruz, zergatik idatzi duzu hau? Beno, irakurtzerakoan irakurtza interesgarria iruditzen zait eta beste pertsonaiaren azalean jartzea ere eta gustatzen zaizu idaztea? Irakurtzarea. Asko irakurtzen dena normalen batzutan idazteko errestasun ere garatu dezake. Zorionak, esan amurik.